Tatik eta hauteskundeekin zerikusia duten garai politikoetatik harago, Euskal Herriak bere izaera nazionala erreklamatzen jarraitzen duelako. Euskal Herria banatutako herria da oraindik ere, aitortzarik gabea, Otegiren hitzetan, eta haren eskubide nazionalak ez dituzte errespetatzen. Euskal Herriaren izaera nazionala errespetatu behar da, helarazi du koalizio abertzaleko koordinatzaile nagusiak eta erantsi bizitza politiko eta instituzionalaren izaerari eragingo dion eztabaida egitea oso garrantzitsua dela. Arratsaldeon, Nafarroan tortura kasuen kopurua nabarmena izan da zabaltzaren arabera. Exámenes de la comisión y las posteriores resoluciones administrativas de reconocimiento de víctimas de motivación política crean en nuestra comunidad un novedoso espacio de reconocimiento institucional, superador de un periodo histórico de negacionismo de vulneraciones manifiestas de normas internacionales de derechos humanos. Espainiako politikagintzan amnistia legea ez dute onartu Junts per Catalunyaren ezezko botoengatik. Aturar la repressió a mitges no és aturar-la. Junts no pot participar en deixar a tot l'independentisme català exposat a les arbitrarietats de la cúpula judicial polititzada espanyola. Aquest text és un bon punt de partida i ho seria encara més en una democràcia plena on no hi hagués ingerències. Però vostès saben que aquesta llei té forats. Esan nuke kezkagarria dela, azken batean Espainiako gobernuak bere gobernagarritasunari eutsi egin ahal izateko Kataluniarekin konpondu beharreko edo Katalunia ordezkatzen duten alderdi batzuekin konpondu beharreko gaia izan den amnistia legea asmoarena hizketagai izan da eta horretan adostasunik ez baldin bada lortu kezkagarria da. Lege honen eta legealdi honen etzai amorratuei ezin diegulako denborarik ez da aukerarik eman. Es absolutamente incomprensible que Junts haya votado en contra de una ley que ha pactado, de la que ha votado 4 veces a favor en la tramitación parlamentaria y que haya votado no de la mano del Partido Popular y de Vox, precisamente los que quieren encarcelarles y los que quieren ilegalitzar-les. Era una llei que tenia el suport necessari per ser aprovada. Era una llei que garantia que centenars de persones quedessin alliberades de qualsevol persecució. Euskarazko komunikabideetan data garrantzitsua izan zen atzo, izan ere, Gara egunkariak 25 urte bete zituen. Ez gara soilik izan zenaren islada, baizik gero helduko denaren zirrara. Egin genuenaren garapena gara, begirunea zure lan fin esker gara, naiz guztien ahotik mila esker gara. Egin itxi zuten eta horrekin nahikoa ez eta gu ere hor eduki nahi gituzten. 25 urte hauetatik 16 pasa ditugu ordainketa etenduran eta kontrol judizialarekin eta beste 3 eginen zor bidegabe hori ordaintzen. Prest gaude kontuak emateko. Benetan sinisten dugulako sektore honetan inbertitzen den euro bakoitza herri honen mesedetan izango dela. Alegia eskatzen dugu, baina konpromisoak hartzeko prest gaude. Norbaitek euskalduna edo euskal herritarra dela esaten jarraitzen duen bitartean, gurea bezalako komunikabideen beharra egongo da. Gurea bezalako enpresak dituen herrialde bat beti izango da herrialde hobea. Uste dut zorionekoak garela, oso ikuspegi ezberdinak eskaintzen dituzten komunikabideak ditugulako, eta horrek aukera ematen digulako ikuspegi zabalak edukitzeko. Euskal Herritik, herri honen eraikuntzatik eta herri honen askatasunerako kazetaritza egitea, herri hau eraikitzeko modu bat da. Nire ustez Gara bezalako proiektu bat ezinbestekoa da. Langile ikuspegitek borroka sindikal eta sozialei ematen dion auspoagatik. Eguzkia
Biak itzali ditu gainerako argia, xorien kantak entzun ditut arian. Arratsaldeon guztioi, iritsi zaigu albistegiari heltzeko unea. Iaz ireki zen epea segurtasun indarren eta eskuin muturreko taldeen indarkeria jasan dutenek erreparaziorako eskaera egin zezaten. Prozedura konplexua da eta lehen ebazpenak udaberri hasierarako espero dira martxoaren amaierarako edo apirilerako. Hala baieztatu du Martin Zabalza biktima horiek erreparaziorako batzordeko buruak Nafarroako Parlamentuko batzordean egindako agerraldian. Nafarroako funtzionario publikoen torturen eta tratu txarren biktimak aitortzeko batzordeak 51 eskaera jaso ditu bere lehen urtean. 10 hildako, 13 tortura kasu eta poliziaren indarkeriaren ondorio psikologiko eta fisikoak jasandako 18 kasu. Lehen ebazpenak udaberri hasieran iritsiko dira. 1950etik gaur egun arte, Nafarroan funtzionario publikoek eta eskuin muturreko taldeek tortura erabiltzea ez zen sistematikoa izan, baina abusu garrantzitsuak gertatu zirela egiaztatu du Martin Zabalzak, biktima horien erreparaziorako batzordeko buruak. Los dictámenes de la Comisión y las posteriores resoluciones administrativas de reconocimiento de víctimas de motivación política crean en nuestra comunidad un novedoso espacio de reconocimiento institucional, superador de un periodo histórico de negacionismo de vulneraciones manifiestas de normas internacionales de derechos humanos. Iaz ireki zen epea, segurtasun indarren eta eskuin muturreko taldeen indarkeria jasan dutenek erreparaziorako eskaera egin dezaten. Prozedura konplexua da eta lehen ebazpenak martxoaren amaierarako edo apirilerako espero dira. Lehen eskari horretan 13 tortura kasu daude. Konfidentzialtasuna gorde da eta ez dira izenak ezagutu. Zabalzaren ustez, ikusezin izan diren biktima horientzat garai berri bat ireki da. Izen gehiago aurkezteko epea irekirik dago 3 urtez. Kasu bakoitza lehenik tramitea onartu behar du eta ondoren urrats batzuk jarraitu behar ditu. Kasu bakoitza zertzen da, biktima edo haren senidea elkarrizketatzen dira eta amaieran proposamen bat luzatzen zaio batzordeari. Erreparaziorako prozedura administratiboa izan arren, zauriak sendatzea bilatzen dute ere. Nafarroan indarkeria matxistaren inguruan badugu berririk. Espainiak indarkeria matxistaren aurka ematen dituen diruek ez dute islarik Nafarroan. Lilak elkarteak salatu du urtean 1,5 milioi euro dagozkiola Nafarroari, genero indarkeriaren aurkako ituna sinatu zuenetik, baina funts gehigarri horiek ez direla iritsi Nafarroako Berdintasun Institutura. 2017an genero indarkeriaren aurkako ituna onartu zuen Espainiako gobernuak, eta handik 2 hilabetera, arekin bat egin zuen Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak. Ordutik, Espainiak diru funts gehigarriak ematen dizkie ituna sinatu zuten erkidegoei, indarkeria matxistaren aurkako neurriak finantzatzeko. Nafarroko gobernuari, esate baterako, 1,5 milioi euro dagozkio urtean. Javier Remirez lehendakari ordeak 2020 urtean azaldu zuenez. Lilak eta Inparto de Genero elkarteek salatu dute, ordea, diru horrek ez duela islarik Nafarroako Berdintasun Institutuaren aurrekontuetan. Espainiako ituna lorpen handia izan da indarkeria matxistaren aurkako borrokan, eta horregatik gardentasuna eskatu du diru hori inbertitzeko garaian. Funtsoriek gehigarriak dira, hau da, erkidegoek urtero inbertitzen dutenari gehitu beharrekoak. 2022 urtean, nabarmen igo zen Nafarroako gobernuak berdintasun politika publikoetan eta indarkeria matxistaren aurkako neurrietan inbertitutako dirua. Elkarteak dioenez, uste dute igoera horrek ez duela zerikusirik Espainiako itunarekin, baizik eta Nafarroako parlamentuan adostutako neurriekin eta talde feministen eraginarekin. Elkartearen eskakizunen artean dago, itunean jasota dauden funtsak urtean hitzekoak izatea, eta ez soilik urtebetekoak. Era horretan, proiektu luzeagoak finantzatuko ahalko lirateke eta langileen kontratuak egonkortu. Hausnarketa kolektibo bat Euskal Herriaren egoera feminismotik irakurtzeko. Eraldaketa garai hauetan horixe eskaini nahi du
Talaia feministak urtero txosten bat osatuz. 2022ko abenduan egitasmoa jende aurren aurkeztu ondoren, gaur aurkeztu dute lehen dokumentua behin-behinekoa Andoainen. Trantsizio feministaren bidean egoeraren azterketa orokor bat landu dute besteak beste alarma gorriak eta itsasargiak atzemanteko. Egiteko nazio ikuspegitik eta baita ere ikuspegi feministatik, bi ikuspegi horiek uztartuak. Eta aldi berean, trantsizio feministaren bidean, baloratu nahi genuen Euskal Herria ze puntuan dagoen. Trantsizio feministaren ibilbide hortan ze puntuan dagoen. Elkartasuna da herrien arteko samurtasuna eta horren isla da Gernika Palestina herri ekimena. Raketer, mot våra fiender. Och hela världen känner till vår kamp. Och hela världen känner till vår kamp. Leve, leve, leve Palestina. Leve, leve, leve Palestina. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve Palestina och krossa sionismen. Leve, leve, leve Palestina. Euskal Herrian mendeetan zehar kontsumitu den produktua da sagardoa. Gainera, sagardo zaletasunak gorantz doa gaur egun. Geroz eta jende gehiago doa sagardotegietara edota otordu ederretan sagardoa edaten da giro atseginean lagunekin edo familian. Bada sagardoa hitz egiteko pantailaren beste aldean dugu Latz Michelena Garmendia, Gipuzkoako sagardogileen elkarteko koordinatzailea. Kaixo Latz. Kaixo. Lehenik eta behin, nondik datorkizu sagardoarekiko zaletasuna? Hoi galdera ona izango da, ez dakit nik uste dut beti da nik gustatu zaidan produktua dela, probatu nunetik behintzat. Eta, bueno, etxean ere beti egin izan dugu sagardoa. Baliteke hortik etortzea, baina, bueno, nik uste dut berandu eusiago hasi zela zaletasun hori. Gipuzkoako sagardogileen elkartean, ez dakit noiz sartuko zinen zehazki, baina 1977an sortu zen, duela dexente, eta sagardo naturalak oizten duten 40 bat sagardotegik osatzen dute gaur egun, baina konta iguzu, zeintzuk dira elkartearen funtsezko eginkizunak? Bueno, nik 8 bat urte daramatzat elkartean, eta, bueno, 8 urte horietan egia esan asko aldatu da bai sagardogintza eta baita sagardogintzak berak dituen erronkak ere. Elkartearen helburu nagusia sagardogilei zerbitzuak eskaintzea da, orotariko zerbitzuak, bai sagarrari, bai sagardoari eta baita sagardotegiari dagozkionean ere.
eta elkartearen eginkizun nagusia momentu hontan, Euskal Sagardoa jatorri deituraren kide geran heinean, sektorearen plan estrategikoa aurrera eramatea. Hoxe izango litzateke laburbilduz. Azken urteetan, Gipuzkoan eta baita Euskal Herri osoan, sagardoaren ibilbidea asko aldatu dela esango zenuke, 8 urtez esan duzu zarela koordinatzaile, aldaketa hau ikusiko zenun? Bai, ikusi eta aktiboki parte hartu aldaketa horretan ere azken finean, lehen sektoreari dagozkion edozein negozio hildotan, izan leike baserritarra, izan leike baratza egintzari dedikatzen zaiona, izan leike ganadua daukana. Garai berri guztietara egokitzea ezinbestekoa bihurtzen da, gainontzean oso zaila delako erronka berri guztiei aurre egitea. Tartean, konsumitzailearen aldaketa eta baita konsumitzeko moduen aldaketa ere. Orduan, prozesu horretan zehar aktiboki parte hartzea izan da gure helburua. Kasu batzuetan, aldaketa hori eraginez, edo azkartuz, eta beste kasu askotan, eragin diren aldaketa horiei, aldanta modu estrategikoenean erantzunez. Aipatu duzu, kontsumitzaile eta kontsumitzeko modua aldatu direla. Zer dela eta nola ikusten da aldaketa hau? Orokorrean esango nuke garai honetan kirolak garrantzia berezia daukala astelehenetik ostiralera, eta gaur egun alkoholaren edo eta otordu oparoen kontsumoa ez dela garai batean egiten zena bezain arin egiten. Gaur egun beste helburu batzuk ditugulako. Eta hori da batik bat aldatu dena. Garai batean ere beste modu batera konsumitzen zen sagardoa, hasieran sagardotegietan, hori da txotxaren jatorria, sagardoak probatzea, eta sagardo horiek probatu eta saltzea. Ondoren elkarte gastronomikoetan, noski jatetxe eta hosteleritzan, eta gaur egun garrantzia berezia du bai hosteleritzak, bereziki sagardoaren kontsumoan hosteleritzak, eta noski sagardotegi denboraldiak eta urte osoan zehar sagardotegi daukaten eskaintza osoak. Sagardora begira, zer moduzko sagardoa ekoizti dute aurtengo sagardogileek? 2023ko sagaruzta oparoa izan da? Bai, 2022arekin alderatuta 2023koa oso oparoa izan da. Dena den ez espero zena bezain handia. Hala ere 6 milioi kilo sagar bildu dira, eta 4 milioi litro ekoiztu dira jatorri deituraren barruan. Askotan klima aldaketaz eta temperatura altuez hitz egiten dugu, honek eragina izan du uztan? Seguruenik bai, seguruenik uda lehorrak eragina izan zuen ez zain uzta oparoa jasotzeko. Baina, oraindik garaiz da aldaketa guzti hauek zein eragin izango duten neurtzeko. Dena den, esandakoa hemen euria egin zuen, eta seguruenik, beroaldi horiek, urrira arte irauzuten beroaldi horiek eragin zutena zen uzta azkarrago bukatzea. Sagardogilei dagokionez, sagardogile bakoitzak bere sagar mota ere izango du, eta gainera, geroz eta sagardo mota gehiago daude gurean. Hau nabaria da? Bai, egia esan produktua diversifikatzea edozein sektorerentzat arrakastatsua izango da, eta sagardogintzarentzat ere zer esanik ez. Diversifikatzeak esan nahi duena da hainbat produktu, hainbat eremutarako ekoizten direla, eta horrek beti merkatua zabaltzen laguntzen du. Eta momentu honetan diversifikazio hori izan daiteke zukuan, izan leike sagardo ekologikoan, variedade bakarrez egindako sagardotan, negurrean ondutako sagardotan, bihurteko sagardotan, apardunetan, badago horreren alkohol graduazio gutxiagoko daukan beste sagardo produktu bat, cider deitzen dioguna, hor badago bai eremu askotara iritsi daitezken produktu asko, eta sagardogilei beraiei ere etorkizuna bermatzen lagunduko dien produktu asko.
Produktu asko daudela aipatuta, sagardogiak ere asko direla ere esan duzu. Azpimarragarria da, Gipuzkoako sagardogien artean, badirela hainbat sari irabazi dituzten sagardogileak, izastegi sagardotegikoak esaterako, hau kalitatearen eta urte askoan egindako lanaren seinale dela uste duzu? Noski, dudik gabe. Sariketa asko daude, herri askok ere beren sariketa propioak izaten dituzte, eta nik usten dut, oraindikan ere Euskal Herrian txapelketa kontzeptuak baduela garrantzia. Eta txapelketa horrek balio badu, produktu desberdinak rekonozitzeko, aurrera. Sagardoa aipatu duzu, jatorriz sagardotegietan edaten zela, baina gaur egun sagardotegiez gain, online erosi daiteke, edo taberna edo jatetxe ugaritan eskaini ohi da, saltokietan ere eskura daiteke. Euskal Herritik haratago, mundu osoan zer ere zabalduta dago bertoko sagardoa? Euskal Herrian kontsumitzen dugu batipat bertako sagardoa, eta esportazioa oso txikia da Euskal Herriko sagardoarentzat badago, baina oso kopuru txikian. Egia da dena den, elkartearen eginkizunetako bat izan dela jatorri deitura sortzearekin batera, bestelako zerbitzu hainbat ere martxan jartzea, tartean digitalizazio. Eta digitalizazioan bi elementu nagusi eskaintzen dizkiegu gure elkartekidei. Batetik online denda, bai gure online dendan beren produktuak txertatzea, baina baita gure online denda ere beren webguneetan txertatzea ere, eta hartara beraiek ere eskaparate bat irabazteko aukera daukate, naiz eta kudeak eta guk erreztu, eta bestetik erreserba motorra. Erreserba motorra horretan automatikoki 5 euroko aurrerapena edo 10 eurokoak etxearen arabera, ordaindu eta automatikoki mahaia erreserbatzen da sagardotegi batean. Eta bi horiek izan du dira azken urteetan gehien potentziatu ditugun bi elementuak. Eta azken urteetan ere 3. elementu bat txertatu dugu, bisita gidatuak, dastatze gidatuak, irteerak, inguruko baliabideekin produktuak, ikusten degulako temporada zein urte osoan zehar jasotzen dituztela sagardotegiek ere bisitariak. Eta bisitari horiek beste gauza batzuk ere eskatzen dituztela. Orduan, gure eginkizuna izan du da batipat hori antolatzea, eta antolatuta dagoen hori eskuragai jartzea bestero guztiei. Sagardoa eskaintzeko 1000 modu dituzue esan bezala orduan, eta gurera itzuliz, sagardotegitara itzuliz, nolakoa da txotx denboraldia Gipuzkoan? Azken urtei begira, pandemiaz honea berriro ere mugimendu handian dago sagardotegietan, baina egia da mugimendu horren gehiengoa larunbata eguerditara laburtzen dela. Larunbata eguerditara batipat taldeetan lagun artean, kuadrilak egiten ditugun planak larunbata eguerditan egiten ditugu. Hau ez da temporadari dagokion zeozer isolatua, orokorrean ere planak ere horrela egiten ditugu, larunbatetan egiten ditugu, eta temporada ez da hortikan kanpo gelditzen. Dena den, nabarmen egin dute aurreko urteetan gora ere, ostiral eguerdiek. Eta iluntzeetako kontsumoa, orokorrean jaitsi da, eta sagardotegietan ere ez da lehen bezain, pandemia aurretik bezain handia. Ikusi behar, temporada bukatzean ea zein den balorazio. Balorazioa egin ezin badaiteke ere, esango zenuke egia dela geroz eta jende gehiago hurbiltzen dela sagardotegietara? Egia da jende asko hurbiltzen dela sagardotegietara, eta urte osoan zehar irekita daudenez mugimendu handia dela. Orain dela urte askoko datuak ez ditugu zehatzak. Azken urteetakoak baditugu, eta azken urteetan bai nabarmen goruntz egiten ari direla pandemiaz geroztik. Pandemian aurretikan, igual datuak hobeak izango zian, baina pixkanaka, urtez urte pandemia aurreko datuetara bueltatzen nahi. Azken berria da Euskal Sagardoa sormarka baten pean biltzeko asmoa. Orain arte, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sagardoak soilik jasotzen zituen, eta orain Nafarroa eta Ipar Euskal Herria ere batuko dira. Nola baloratzen duzue erabaki hau Gipuzkoako sagardogileen elkartetik?
hau da markatuta geneukan bidea hasiera batean ere, beraz, pixkanaka pausoak ematen ari gerala hasieran nahi gendun hori ere lortzeko. Egia da bide guztiak ez direla erresak eta hau ez da erresa, baina pausoak eman ditugu, oraingoz behintzat iparraldeko sagardogileekin bateratuta aurkeztuko dugu dokumentazioa, eta behin dokumentazio hori Bruselak onartzen duenean, orduan aukera izango du Nafarroak ere txertatzeko. Ibilbidea izango duzu oraindik egiteke, zein da orduan hurrengo pausoa? Momentu honetan itxoitea, tokatzen zaigu. Jatorri deiturari dagokionean behintzat, itxoitea lan gehiena aurreratuta daukagu eta dokumentazio hori esan bezala Laster aurkeztuko dugu Bruselan. 2 ministeritzek orain daukate eta Laster Bruselan izango da. Orduan, behintzat alde horri dagokionean itxoitea tokatzen da. Eta bitartean lanean segitzea. Albezain beste produktu saltzea, ondo posizionatzea, eta noski kalidadezko produktu bat eta kalidadezko zerbitzu bat eskintzea da sagardotei. Eta azkenik, baduzu sagardoaz gozatu nahi duenarentzat gomendiorik? Ez dezala denborari galdu. Telefonoa hartu edo webgunera sartu eta egin dezala bere erreserba, edo tabernan dagoenean edo jatetxean dagoenean lasai asko eska dezakela sagardo botila. Azken galdera honekin, iritsi gara elkarrezketaren amaierara, mila esker, Olatz Mitxelena, Gipuzkoako sagardogileen elkarteko koordinatzailea, gurean sagardoaren inguruan hitz egitearren. Eskerrik asko zuei. Urdaibaiko Guggenheim Museoaren proiektuari buruz, hausnartzeko 2 urteko aldiaren iragarpenak mezu kontrajarriak eragin ditu EAJ kudeatutako erakunde publikotan, baita alderdi barruan ere. Gaiaren inguruan hitz egiteko atzo gurean izan genuen Eider Gotxi Guggenheim Urdaibai Stop plataformako kidea. Urkullu, irtetzen badezaten, proiektu hau ez duela ezagutzen, eta hurrengo egunean, Arrizabalaga, Hortuzar, Itsaso Atutza, guzti hauek irtetzen badira, lehendakaria zuzentzera, hau oso esanguratsua da. Azkenean hau alderdi batek erabakitako proiektu bat da. Ez da instituzio batek erabakitako proiektu bat. Instituzioen ordezkariak, Urkulluk, esan du zein den bere iritzia, eta gero horrentzun ditugu kontrako beste adierazpen guztiak, baina uste dut Urkulluk esandakoa oso argia izan dela. Erreflexiorako, hausnarketarako urte bihartzen dituztela, proiektu hau bideragarria den edo ez hausnartzeko. Hori oso argia izan da. Eta gero horren ondotik entzun ditugun beste adierazpen guztiak kontrakoa esan dute. Proiektua bideragarria dela, proiektua bideragarria egiteko eman behar diren urratsak ematen jarraituko dutela, hildo horretan entzun ditugu beste deklarazio guztiak. Nire uste ez da paranoia da, ez dago arrazoia zegatik. Paisaje oso ederra da, polita eta naturala. 5 Guggenheim badago eta Bizkaian txikiagoa da eta 2, hori da bilbeinada bat. La razón es un poco porque aquella zona está muy deprimida desde el punto de vista económico y yo creo que si lo hacen con cabeza no tienen por qué hacerlo mal, a pesar de que nosotros tenemos una casa allí en la zona de Urdaibai. Ni guztiz kontra nau, uste dut jarri diela oinarri eta interes batzuk, ez datozenak bat gure herritarren interes nahi eta beharrekin, eta orduan guztiz kontra nau, eta espero dut etorkizun baten bertan bera geratzi plan hori. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira momentuz jaso ditugun albisteak, bestela ere bakizue berri gehiagorako sartu 11.eus atarian. Gaurkoan, Akelaia Kolaia Ziartarekin batera egindako abestiarekin utziko zaituztegu. Gero arte.
Pagasarrin, txindokin eta larunen. Baita Gorbeiaren egalean, Ernion edo izen ere. Euskaltelekin estaldurarik zabalena duzu hemen eta hemendik kanpo. Eta orain beste linea bat ere izango duzu doan giga mugagabeekin Euskaltelera aldatzeagatik bakarrik. Uterakoan eta ez, badibidez, zein Maialen, da, aserre dagoena edo betozko iluna duena. Amets edo sustrai izan daitezke, zurbil xamarrago daudenak eta horla batzu badauzkate, eta noski, ja ez da nahikoa hori esatea bakarrak, esan behar duzu beste modu batea, eta hor, jendeak hartzen du lana eta ematen dizkio bueltak horri, Kasu honetan, egainak erabiltzen dituen referentziak adibidez, zikoinak moko okerra izango zuela. Gero, zikoina nekatu egin zela bidean, gero, 3. bote bat ere mantzuela azpeitira iristerako. Bueno, gauza berari bueltaka, baina, originaldez eta gainera jendeak ondo hartzen du, eta parrez eta jendea hori garrantzitsua, noski kode berien. Hauek biak, eta gainera, uste, egainak edo nonbait esandakoa zela edo ez, bat galdetu zela, no da posible Sebastian eta biak hainbeste urte elkarrekin, hainbeste saio elkarrekin, eta hainbeste erainoko gauzak esan elkarri, eta oraindik lagun zaretela. Eta erantzun omen zuen, hitzez dakite, baina erantzun omen zuen esan ez, hain ongi ezagutzen zutela elkar, bazekitela non ze gai etzen atera behar, edo zen gai zen bestarentzako mingarria, eta hor elkarra errespetatzen zutela. Hortik aurrera, elkarri bidea libre uzten ziotela, baina horregatik irauten zutela lagun gisa. Eta egia da baita ere, ekartzea,